Euskal moneta elkartea sortu zen 2011an eta lehen bieteak moneta zirkulazioan sartu zen 2013an. Eta hori nola hasi zen, Ipar Euskal Herriko jende batzuek ezagutzen zituzten tokiko moneta alternatiboak Frantzian baziren. Eta interesgarria atxemaiten zuten lujaldeko hemen moneta bat sortzea. Horiek ziren zinez militante ekologistak eta Euskararen sustapenean lanean ari ziren jende batzu elkartu ziren eta tresna hori sortu zuten justuki sail horietan lan egiteko manera bat baitzen. Euskoak baditu zutabe desberdinak, helburua zen tokiko ekonomia garatzea, sustatzea, tokiko komertziotipiak, laborantza iraunkoja, zinez tokiko ekonomia bultzatzea, eta ere euskal kultura eta euskara sustatzea. Euskara biltzeko baldintza bakarra da kide izaitea, eta kidetzeko sinpleena da Euskoko webgunera joaitea eta internetetik dena egiten alda. Eta bi manera horiek badira, beraz numerikoki edo biete bidez. Bieteekin ordaintzeko joan behar da trukea egitea aldaguneetara, Ipar Euskal Herri osoan badira denetan. Eta numerikoki edo telefonaren bidez, edo kartaren bidez ordaintzen alda sarean diren denda guztietan. Norberak kide izan behar duen bezala, komertzioek ere kide izan behar dute. Eusko sarean 4.000 bat erabiltzaile partikular, 1.100 bat profesional, beraz izan enpresa, elkarte eta bar. 28 erriko etxe, instituzioak ere sartzen albaitira Eusko sarean, eta irigune elkarkoa. Bardan dira, eta gutxi gora bera urtean, bikakotx bost milioiko zirkulazioa bada, moneta bada zirkulazioan urtean. Bosteun mila biete moduan eta beste guztiak numerikoki. Zenbakiak beti goratuz joaiten dira, beti erabiltzaile gero eta gehiago bada, beti komertzio gero eta gehiago, beraz ikusten dugu zinez Euskoak hartu duela Ipar Euskal Herrian bere funtzioa baduela eta jendeak erabiltzen duela gero eta gehiago. Euskara Euskoaren zutabeetariko bat da, eta beraz entzatzen gira tresnak plantan emaiten justuki Euskararen erabilera bultzatzeko. Beraz bai Euskara dakitenak atxeman ditzazten tokiak nun Euskara zartzen aldiren, eta bai ez dakitenak ikusteko Euskararen presentzia iparraldean badela. Eta adibidez hori da baditugu pegatzinak, beraz denda sajera guzietan, bidez berdin badira, beraz bat euskaraz, eta bestea lehen hitza euskaraz. Beraz horrek deia erraiten du dendak euskoa onartzen duela, eta erraiten dauku erabiltzaile gisa nun euskaraz hartzen alna izan. Profesional guztiak euskoan sartzeko desafio bat badute betetzeko euskararen sustapen horretan, eta desafioetariko bat afitxaketa elebidunarena da. Horrek zer jan nahi du, euskarazko ajera egiten ahal ez duten profesionalek behar dutela afitxaketa euskaraz edo elebidunez izan. Eta hortako laguntzen ditugu profesionalak gure partaidea den EEP-rekin. Joaiten gira beren ikustera, datu bilketa egiten dugu, zer duten idatzirik beren dendan. Itzulpenak emaiten dizkiegu eta gero laguntzen ditugu plantan emaiten afitxaketa elebidun hori. Horrek sinpleki euskarak ukandezan inguru giro publikoan ukandezan presentzia azkarago bat. Euskoaren helburua beti da gehiago zabaltzea eta jendeak gero eta gehiago erabiltzea. Eta euskararen zat berdin, gero eta enpresa edo gero eta denda gehiagok engaiatzea afitxak eta elebidun horretan, ajera euskaraz gero eta gehiago egitea eta EEP-rekin dugun lan hori ere azkartzea. Alors, nous, on est à l'Euskoo depuis 2018 et ça nous permet de soutenir les commerces de proximité et l'économie locale. Ça permet aux clients d'avoir un autre moyen de paiement parmi les paiements plus classiques
et de consommer différemment, de consommer en soutenant les associations de leur choix ou de soutenir l'agriculture paysanne, par exemple. Alors nous, on fait simplement des traductions sur l'affichage à l'intérieur et au niveau des vitrines. Donc c'est l'EJCO et l'Institut culturel basque qui nous font les traductions. Pour nous, c'est assez facile à mettre en place, c'est pas contraignant. Ça demande un peu de temps et en fait, ça permet que la langue basque soit visible dans l'espace public. Il n'y a pas de profil type. Bon, il y a quand même beaucoup de jeunes, la trentaine, et beaucoup de familles aussi avec les enfants, on a remarqué. Mais pas de profil type. Pour les commerçants, ça permet d'être dans un réseau où il y a quand même l'EJCO, nous permet d'avoir des partenariats. Par exemple, pour Noël, on a fait un partenariat avec les Ikastolas, chose qu'on ne faisait pas avant. Ça permet de se faire connaître aussi auprès d'un autre public. Voilà. Et de s'inscrire aussi dans le territoire. Nous, on aimerait travailler avec le plus d'artisans locaux possible. C'est pas évident avec le chocolat. Mais voilà, on essaie de travailler avec le plus localement possible, quoi. Et c'est ça qu'il faut développer dans les années qui suivent. Dès que moi, je l'apprends et ça me fait du bien d'écrire et de voir les traductions. Et c'est vraiment chouette pour les personnes qui souhaitent l'apprendre ou qui sont en train de l'apprendre. Et c'est tout simple, mais au quotidien, ça fait du bien d'écrire les mots, de les voir traduits. Et bien forcément, les étiquettes, ça invite à parler basque, à essayer, du moins pour moi. Donc voilà, c'est une invitation, les étiquettes, pour ceux qui le parlent ou qui essaient de le parler. Euskoa erabiltzen dut dela 5-6 urte. Egia gaiteko, aita batek aipatu zuen neaujaren ikastoran. Eta hortikan hasi ginen aipatzen burasoen artean ze ea baliagarria zen, ea interesgarria eta hortik goiti hasi ginen buraso batzuk euskoa erabiltzen. Bai, euskoaren erabilpena zinez bultzatua izan da hor azken 5 urteetan, nik uste dut denda batzuk hartzen zutela astapenean bakarrik bileteak. Eta orain karta erabiltzen aldugura, telefonoarekin ere lotuta, aplikazio batekin, eta gainera hori dendaz denda izan dira, emendaketa izan da pila bat, eta astapenean justu denda batzuk hartzen zuten, aipatzen duen tragoak hartzeko edo ostatuak eta hori, eta azkenean ora ikusten da egunerokotasunean orain kasik dena egiten alda euskoz, txirrindura konpontzeko, erosketak egiteko, jateko, tragoak hartzeko, loreak, landareak erosteko, eta zinez gerozta gehiago aukera dugura euskoak erabiltzeko bai. Normalizazio bat edo ekartzen duela euskaraikiko. Ze jende pila bat hemen ez duela euskaraz hitz egiten. Pentsatzen du zinez hizkuntza baztertua dela eta bakarrik leku batzuetan erabiltzen aldera. Eta hor euskoak hori ekartzen du ustez zabaltzen duela euskara eta denetan erabiltzen aldera. Euskoa erabiltzen duten dendetan, zinez ikusten da ere jendeak ez dakiera berez ongi euskara erabiltzen, hori baute gogo hori bederen urrats bat egiteko euskaraikiko eta ausartzen dira gehiago. Ez badira euskaldun zaharrak ere, ausartzen dira egunon olako hitz tipi batzuk erraiteko eta guretzat ere euskaldunak izanik resten zaigu ere euskara zaitzeko. Pentsatzen dut euskoak euskaren erabilpena sustengatzen duera justuki horrekiko horrak ikus dezaten euskara zaitzen aldera ikastoratik kanpo. Pentsatzen dut euskoaren erabilera bultzatuko dela 15 urtez hor eta gehozta gehiago erabileko dugura eta pentsatzen dut Baionatik kanpo ere ze ikusten dut herri nagusietan biltzen dira iparraldean hor eta agian herri txoetan ere gehiago erabiliko dira.